New Yorken Brooklyngo zubia igaroko dute bastidatarrek, oinez alde batetik bestera. Eta Niagarako urjauziak ikusiko dituzte, eta Washingtongo Kapitolioa. Chicago dute jomuga, antxe baita kongresua. Bidean, Armurreko hiltegia ikusiko dute, munduko handiena, beldurgarria da. Egunero, 3.000 idi, 24.000 ardi, eta 58.000 txerri hiltzen dituzte. Gainera, txerriak gizon bakar batek akabatzen ditu aizkora batekin. Detroiten Forden fabrika bisitatu zuten. Ekainak 18. Gaur goizean Forden fabriketako bat ikusi dugu. Ikaragarri gustatu zait. Lantegi guztiak erraldoiak dira. Esan digute 75.000 langilek egiten dutela lan bertan. Ez dugu ikusi inolako emakume langilerik, baina agureak bai ordea. Lan errazak egiten. Lantegien barruan freskagarrien eta goxokien postuak daude langileentzat. Dutxak daude langileek beren burua garbitu ahal izateko bertan. Lanaren mundua da hori. Eta dena ondo dago prestatua. Langile bakoitzak gauza soil bat egiten du. Eta azkar eta horrexegatik dira Ford autoak horren merkeak. Hotelean, beste tokietan bezala, igogailuetan doazenek kapeluak entzen dute aurrean andre bat dagoenean. Baina gaur ikusi dugu denak kapelua buruan geratu direla naiz eta andre bat jaisten zen. Izan ere beltza zen Andrea. Aita eta biok buru utzik geratu gara, baina beste inorrez.